Krisi egoera honetan, jendarteak laguntza sozialak gehien behar dituenean, Eusko Jaurlaritzak hauek murriztu egiten dituela salatu dute hainbat gizarte eragilek. Horretarako hilkutxak atera dituzte kalera. Eusko Jaurlaritzak gizarte laguntzak hil egin dituela modu argienean eszenifikatzeko. Ildo beretik, Eusko Jaurlaritzak gizarte larrialdietarako laguntzak aurrera eramateko aurrekontu txikiegia bideratu duela salatu dute. Azaldu dutenez, gizarte larrialdietarako laguntzak bideratzeko aurrekontua uda baino lehen agortu zen Euskal Autonomia Erkidegoko udalerri guztietan. Eta kritika larria ere lanbiderentzat. Lanbideren laguntzak jaso alizateko bete beharreko baldintzak gogortu egin dituztela salatu dute. Eta ondorioz, milaka familia laguntza hauek jasotzeko eskubide gabe geratu direla adierazi dute. Guztira, lanbide kudeatzen dituen prestazio ezberdina jotzen dituzten 71.000 familietatik, 150 laguntza galduko dituzte. Eta kritika baita ere lanbideren kudeaketa txarraren aurrean. Lanbidek bere erabiltzaileen eskubideak urratzen dituela salatu dute. Espedienteen tramitazioan eta ebazpenean pertsonen eskubideak urratzen dira. Prozedura administratiboa arrunta ez da betetzen. Espedienteen eguneratzean 6 eta 8 hilabeteko atzerapenak ematen dira. Egunero arreta eman alzaien pertsona kopuru maksimoa inposatzen da bulegoetan baita ere. Eta pertsona jasotzaileak kriminalizatzeko etengabe kanpainak egiten dira. Bukatzeko gaur Bilbon batu diren eragile sozialek, eskubide sozialak ukatu eta murriztu beharrean, hauek babesten dituzten politika sozialak eskatu dituzte.